beti hitz egin izan du libre, baina azken garaiotan gehiago. Ez ditzitzen da. Gutxi hitz egiten duzulako. Heus egiuren, bostekoa. Baina, Arratsaldeon. da. Eta eskarrik asko etortzeagatik. Bale. Ni etean euskean baldin bada beti etortzen dugu. Eta erdera kentza duzuenen asko guztago. Erdera kentzen dugunean, Bai. ETB euskeraz bakarrik izateko du, sortu du. bai, Eta gorordok legea saldatuz erdera jarri zin. Teledireok, en fin, bere partidu ilauntzeko. Hoixe da esplikazioa gara. ja, beraz, birekin ez zaude bat ere konforme. Telediarioak ez zeuke influitzeik politikan. Eta berdindek, ETB 2 ikusi, otra 5 ikusi. Eta hor gastatzen diru horrekin, niletxeki Europako telebizio honen euskeraz. Tira, bakizu hori nori esan behar diozun? Zein, Parlamentuan eta hori guztia, ez nago parlamentuan. Ez zaude, baina zuk eragina izango duzu, ez? Ez dut baina ez asko. Sozialisten presidentea zara? Euskal Sozialisten presidentea? Bai, aparatuen presidentean ez, bai. Aparatoaren presidentea. Jesus, ze esan nahi du hor? Aparatoaren presidentea ze esan nahi du horrek? Ba, esan nahi du, ez dakit esan nahi du. Jendeak pentsatzeu, ez dakit jena izela sozialista ja. Eta ni Zapatero baino urte gehiago da mazkitik. Soen, eta seguru asko beste Espainiko dirigente dana baino gehiago dara mazkit. Eta nire ustean guztuak kenduko du. Kendu ahal izan balute, kenduko ninuela presidentetzatik. Baina... Errespetatu egin zaituzte. Urte asko dira. Urte asko dara matzazulako. Oso nekatuta somatzen zaitut. Bai, gaur bat ipet. Ze ba? Bueno, bizitzako gauzak. Bizitzako gauzak. Ez dut ondo loin. Ez duzu ondolo egin. Osasun ez zer moduz daude, Jesus? Bueno. Ba, gizu, belar txarra. Aguantatzen mendu. Ez iazu, graziarik. Baina azkeneko urtea berik zen dira txarrenak. Txarrena zergatik. Fizikoki, psikikoki. Bai, zergatik. Zergatik, ez dakit. Lan gaiztua izan duzulako? Ba... Psikologia... Misterioa da, lego. Nik eta bukozuan egunean, ospitalen bukatu nun. Eta morfina hartu zen nintzen aztabeten. Eta gero, handik gama osteune ere bai. Eta Enrique Casas hil zuztenetik, behin ez nun nerrin. Eta egunero jen nun ner. Pasazitzatan hori. Baina beste gauza batzuk. Baina, bueno, ez dut, ni ez noa biktima bezala, bizitzen. Baina biktima zara, ez? Neurri batean. Ba, ni uste dut nahi joet nire kondizioa, persona bat hildunaren kondizioa baina. Gua bai edara biktima. Persona bat hilduna. Barruan pensamentu eta sensazio eta zera txarra izango duelako? Hore, claro. Esan dut askoz biktima, bueno, ez niko gauza arraroak esatera. Gero gaizki interpretatzea. Baina ni gaizkiago biziko nintzak bat hil behar nu, hiltzeko arriskuan egon naizen. Egon naiz. Zuk asko sufritu duzu? Bueno, Euskal Herri zengo du, ba. Sufritu. Alde batetik. Ba, gizu hemen esatezan pekatu atzala, milagrua, oso batzuk ez da. Ja, baina alde batetik zure kontrako atentatu aleginak, bizkartzainekin ibili izan zara urte askotan, lagun asko hil dizkizute. 17. Zenbat? 17. 17. Kontauta dauzkazu. 19 hil ditu sozialistak, eta 19 horietatik 17 Gipuzkoakoak ziren, eta neure ingurukoak. Eta nintzen relatoa egin, nik ez da sinisten relatoarekin. Eta ez da nahi PNV relato ofizial bat egitea. Ni neuri egin nintzen bati bat. Eta hori kontuta nintzen denen, galditu nintzen.
Eta gero berriz hasi nintzen. Eta gaur tokatu zak gauza bat eta berriro gelditu naiz. Zu periodista eza. Ez dut jakin nahi, ze periodiko da hori. Eta ez dut nahi gainea saltzea. Baina reflexio txiki bat izazu. Ayer quedó inaugurado el aeropuerto. El avión despegó a las 3:30 de la tarde. Aterrizó en Vitoria el Mister de la Subsecretaría de Aviación Civil que traía a bordo al ministro de Transportes. Sí. Al pie de la escalerilla, el presidente del gobierno vasco está, Carlos Garaikoetxea, diputado general de Álava Emilio Guevara y autoridades civiles y militares. Con su llegada quedaba inaugurado oficialmente el aeropuerto de Foronda. Sí. A lo largo de la mañana, el ministro, presidente, diputado general y acompañante visitaron sus instalaciones, momento que recoge la cámara de Eduardo. A la 1 del mediodía, el Estado se hizo cargo de la titularidad del aeropuerto tras la firma del correspondiente documento de transferencia. Sí, zer da eskutatu ikusteko. Ezkutatuta zer dagoen? Nun, barkatu. Jesús, un taxista asesina... Ez. Hau, esan nahi dezu? Claro, un taxista asesinado en Oiartzun. Un taxista asesinado en Oiartzun. Ignacio Arocena Arbelaitz. Tiro en la nuca. Bai. Zu periodista bezala ze jarriko zen duka horrena. Gizon bat hil dutela o frontoi bat inauguratu dutela. Hau txiki-txikian dago, ez dakit... Ez dut nahi, guztia bestela... Ez du erakusten nahi. Bale. Baina, bueno... Ez que gainera periodiko honek, Bai, jende asko hil diote. Eta, hauz da egin. bai. Baina honekin esan nahi diatzuna da, garai horretan... Ez da ere deia, ez da ere la razón eta osoiak, Ja, alegia... Horregatik tapatu ditut tipez egin, Bai. injustoa ez izateko. Honekin esan nahi diatzuna da... Honekin esan nahi dut, memoriaz hitz egiten dugunean, aber noño joan behar den. Hau, ez zen gertatu Franco garaian, Hau da, 1980. Europa sartzen eginean garaian. Eta kostazazu ordu erdi bat bilatzea, gizon bat hil duela Gipuzkoan. Bai, pentsatzen nuen oso markatuta ekarri diazu, albiste nagusia egia da, handi-handian datorrela, aireportuaren inaugurazioa, eta txiki-txikian datorrela, Oiartzungo taxistaren hilketa. Eta nuntzu joa, noai aurkaia juteko, bueno. Bai. Zorionez, Jesus... Eta hau, Bai. dentro de lo que cabe, portadan dago. Baina atentatu etortzen ziren, 4. o 5. paginan. Eta ez zuten banaka hiltzen 4 eta 5 hiltzen zituzten. Eta eskutatu etortzen ziren duzu. Memoria zitzein behar badau, zitzein beharko dugu oso bat ezta? Bakizu harri honetan klasea bakarri liberatu da, terrorismatik. Bakizu eskimalei galdetzen zaien how are you, erantzuten dute apaisa goeto. Pentzen diazu, ezta? Bai. Baina gauzak asko aldatu dira, ez? Gaur elitzateko hori posible izango. Dana aldatu da. Ez que euskalduna virtute hori da, gau. Egun batetik bestea aldatzen gehala, hain gutxi gehalago, eta bestela ez da holago bizitzik. Nik ez daka batek horretu pistola gindiltzen zuen mutuko eskorrei. Horretu gutxikotan egin duke, harri informazioa emantzen nahi. Eta harri informazioa emantzen nazan, o lenguzu bat, o iloba bat, edo aldamenen bizizan bat, gauza jirdia kontatzen. Baina ni bat azkitik, gertan horrean, eta egia bai. Asko sufritu duzu, eta hori antzematen. Asko sufritu. Baina ez sufritzen. Guain ari zara sufritzen? Bai. Eta zergatik sufritzen ari zara bain? 60 urte zen dazkatu. Bai, edadeak ez du jarkatzen, Jesus, hala esate dute. Baina beste zerbait ere badago tartean, ez? Bueno, baina naztiu kontauko, ez da? Bestela 2 ordu eman orkestak. Bueno, beste batean gonbidatuko zaitut. Kontatu nahi duzuna? Baina gauza batzuk kontatzeko den asko behar izatea. Sinistu ezinak izatetuk eta. Ja. Zuk... Ni 30 uste nire egin behar zela, nire mizilua zela, toki elortzea.
Eta lortuta gero konturatu nahu, zertan ebili nesota marrutetan. Konturatu nahu berdintzu zirela, hemengo terrorismoa egon edo ez egon. Batzui berdintzu eta bestoi hobeto etortza zitzaiela. Terrorismoa segitzea. Konturatzea 60 urte egin, alde batetik izan nahi tontuan izela. Eta beste aldetik, 30 urte galdu ditutela. Eta zenik emango izan nahi 30 urte horiek. Eta guztu ginen, Espainia defenditzen ari ginela, demokrazia defenditzen, konstituzioa defenditzen, balore nagusiena defenditzen, eta nire konklusio tristena izan dek, jende asko pena hartu zula, eta gupa izan dek. Espainia enemigo bat, gara gelditu zelako. Eta gaina, generalak eta enpresa joan dolatzean hiltzen azkeneko denboran, albañilak eta jende pobrea, 200 biztanle dazkanazio batentzat, hori dek, tontakiri bat, dek pudule politiko baten barruan dagoen asunto bat, eta Euskal Herria Espainiko problema bihurtzen duen asunto bat. Eta nik dakate militurra dek hemen digalzeiotara, gauza gerraklatu beharrean, saiatuko direla ez urratzen. Beharritze irabazteko, kontrarioa behar duelako. Baina, guk irabazi behar dugu. Guk nortzu dira? Gu, Espainia progresista bat nahi du. Sozialistak? Eta Euskadi Libre bat, nahi da. Eta Euskadi Librea, hori zure partidoan entzuten dutenean? Euskadi, baina ere Librea da, Esaten ari zaena, politikoki ez da bat eta gainera, bate problemaik, Soy independent, PSI Libertad oso matematik Espainiko partiduik espainolistan izan, osea que... Ningún problema. Ja, esaten ari zaena, politikoki ez da oso zuzena, ez? Batetik, batzuk hobeto bizi zirela etaren indarkeriarekin. Hala ere... Gauza horiek ez dira, esan behar, ez da, politikamente korrekto. Ja. Baina batzuk terrorismoarekin egotu bizitzen. Bakizu ze esango dizuten, Jesus. Estokolmo sindromearekin zaudela. Hainbeste sindrome dut. Zeratik izatez, Estokolmo sindromea? Otegirekin ordu asko pasa dituzula, eta pakea lortzen ordu asko pasa dituzula, eta... Ni naiz behin hartzen, Otegin inguruko partidu hortago, en fin. Ni izan ez beti, zuek esaten duzuen bezala, espainolista, jakobino, sukursalista, ez da gizema gauza. Zuek nahiz begiratu, Netzat beti izan zara, Jesus eguren. Euskal sozialista. Baina esan edet, enezela sospetsosua Otegik konbentzitzeko, liburu bat argalatuko zuten. Ze badira urte batzuk elkar ezagutzen dugula, Jesus? Eta zure ibilbidea... Otegirentzako idatzi dut. Otegirentzat idatzi duzu liburua? Baina ez da joa jatzen kartu, kartzelara. Ven y cuéntalo, el oasis vasco. Bai, jauna. Balance y reflexiones sobre 3 años de paz en Euskadi. Bai, baina bide de paso. Benetako gauzak gero ez duztek. Batira, oso guztua irakurriko dut. Jesus, bakea etorri da, ez? Bakea etorri da, eta gelditu da. Eta gelditu da. Osea, bakea etorri da, hau da, bakea. Beraz, zerbaitetarako balio izan du zure lanak? Bueno, nareak eta beste mila bat. Ja, baina zuk ere alere jarriko zenuen, ez? Bueno, bai. Horrebilika, bai. Otegirekin, noiz egin duzu azkeneko aldiz bisita? Ez da, bisita restringita dauzka, ez da gizain gozen azkenekoa. Gero familia dauka preferentzia, eta nire naiz atxabekoa eta familikoa eta zera. Oain ze gatzen zaigu egiteko, Jesus? Aurre begira? Oain? Bai. Balegia, eta gelditu da. Hau da pakea, esan diguzu? Dan ambientatuta, segundotan. Bai.
Eta konfliktoetako bat bukatzenen, baldak zeitean, Zer? judioak esaten duena, que las víctimas del conflicto son, primero, la verdad, y segundo, los hijos de los que han vivido el conflicto. Y kontura hauei, gure ume jute ziala eskola, eta esate zilela, ireatxe hilberria traidoria delago, eta Espainian, Euskadiren kontra daulako. Eta beste aldekok, 5 urte gineetxeak hartzela bizitatzea jute zianean, zer pentsako ziren baina buruan. Horiek ju bitimak, guk gila etzaga barregaloi. Eta histori guztia hola izan dek. Liberalak Gipuzkoan, voluntarioi, etzetxien, ez da eskerrik askoare ematen. Baina voluntarion semek, egotetxun, exentos del servicio militar. Zetxegoen hospitala gratis, Guadalajaran. Eta eskola gratis, baita ere. Eta zapatera baten semia jatzuan, maiku famosu izatea. Eta hemen, inorzek kontura gozoak egin. Eta 1000 tokitan zen ez dik, edo inor. Etxeok ino inportaik, ze pasaban. Gu etxut nazio txiki bat. Eta horregan txinago delegazio bat, Euskadira, dira gutxi zitzen Fagor, Miramon, auto hori, eta jauteagon aldeu zein dauzetak. ¿Cuánto cuesta comprar esto? Dena, Euskal Herri guztia, ez? Ja. Osea, gauza gutxi... Gauza gutxi gara, baina bauzkau etxeko lan batzuk egiteko. Bai. Etak armak entregatzea adibidez? Bai, ez du esatarago balio gontzko, baina bai. Gesto hori inbergakoa, bai. Gestori, presoen gaia. Bai. Ez? Bai. Parotena, Estrasburgoren erabakia ondo irudituko zitzaizun, ez? Ondo irudituko zitzaizun, eske, en fin, zu jodezagun, gaur trafikoak permititzen dizula a 120 ibiltzea. Eta bilara harrapatzen dutela, nazten dutela lege bat, a 100 bajatzen duna. Eta multak entzen dizuela, atzo 120 nibili zinelago. Retroaktibidadia da, derechoko printzipio aurrenekoa. Eta orduan, Espainiko juez danak basekilen, hori ilegala zala. Espainiko derechoko profesore danak basekilen hori ilegala zala. Eta Espainik uste isilik handa. Esan dugu. Espainik uste eta hemen nik jende asko ikuste dut isilik, haintzen dauna. Beste gauza batzuk asko jaudianak, otegik eta apoiatzen zuenen, da hildekoa zeurenean, hartzailuz bizitetzera dute zen, eta bain hiltzen ez dutenen, ez du bizitatzen. Ja. Armak. Presoen gaia, ze gehiago daukagu egiteko? Ze gehiago, ingoz duguna. Zer da ingoz duguna? Ba, gure seme etaz preokupatzea. Ez zailolago ino inporta, ez da gehiago inor zein dian. Hortarago, ezautu inberrazioak personalki zein dian. Eta nik neuriak ezautu izteit, neure partidukoak. Eta gehienak gelditu ditu frakaso eskolar. Konfliktibidad, mutu euskara hartzegoen konfliktibidad hori. Edo egin ditu etakoak. Eta nahi bai, ejemploa jartzea ja klaru itzitzeko, Gipuzkoan bigarren sozialista hiltzuen izan duan, Argote. Horiek inortzea gortzen, klaro. Afiliatu normala zielako. Eta hemen, juntatan, egun baten, Andrea Torres etzantan, da zentzen nuen. Es el único que conozco y tal, yo soy la viuda de Argote zentzen. Eta ni Argote jodinun, Audientzia Nazionalara, eta nen, zutik bide ustein, zinuneko diruik Andrea beltza jantzitan egarrez, sartu zuen audientzioa, baina HB-ko kupo eta zeskan danak, eta nik kanpon gelditu nuen, da guztien, insulto danak aguantatzen. Buelta egin ginen, eta gehiago ez ginen jargein. Familia horren berri, normalmente jendeak galden itxesen herritik. Eta esan etxon, ¿qué ha sido de tu madre? No, es que el padre se tiró al río a los 4 meses. Y dice, ¿tu madre? Es que se suicidó con butano a los
3 meses, eta ez dut gauzak esantia ondo dan persona konkretoi afektatzen jelako. Esan dezagun, agajantenen partez beste batzutaz, hitz egiten ari gara da. Eta ez zugan familia zoragarriat, adoptatuta guatxinuak. Eta esan etxean, por lo menos eras feliz con estas hijas y tal. Eta txetxean zaharra zen. Da gero entaren nuen, semia galden txetxela etxetik. Ja. Ez eukitzatik aitea Euskadiren kontra hiltzuela. Eta gauza hori edana pasau jo. Eta beste alden pasau joan, nik iztetik izautzen. Baina ez tek normal izan gume batek gaitea gartzen ikustia. Horrekin esan nahi zu, drama asko daudela, drama ez ezagun asko. Baina guriak etzeka garreloik. Zerkak, ja mairu bat urtera datozenak zeke garrelia. Nere ilusi guztia izan den, nere alaba bertzolari izatea. Bertzolari salia nuk. Eta tradizioa de familien. Eta insistituta. Azken sentitzen, ¿qué quieres? Que vea con los que te han intentado matar. Zematen naztu dian gauzak, ikusi eta gauza bate besteekin. Terrorismoa zoratu egiten dik, jendea. Aurrena terrorista bera. Gero terroristak afektatuta sentitzen direnak. Eta gero sortzen dik ekonomi beltz bat jendea aberazten dana. Eta gero sortzen dizti biktimak, hiltzen direnak, hiltzen dutenak. Lehenko baten, karo, eske bi ordu segikon digitzen. Abendian joan xarita eta mutil bat dorri zitetan. Esan zian, ¿no lo conoces? Eta esan zian, hombre, tú eres un policía. Eta esan zian, joder, pues yo soy Yoldi, el que se presentó de candidato al Lehendakari cuando te hicieron presidente. Ah, joder, me lío que me montaste con la arteina, y la Guardia Civil, y no sé qué, y no sé cuál. Eta zerbetza zu hartzea junien, Joldi eta... Ni. Eta hi. Ni... Joldi da kartzelan zegoenean, garai hartan batasunak... Kandidatua lehendakari zen. Lehendakari izateko hautagai, zu parlamentuko presidente, eta segurako... Eta hainbeste zoratuta etxeuden, esan zein, jo como presunto lehendakari, zen berren como aspirante al lehendakari. Bai. Bueno. Oso irudi gogorrak izan ziren nahi, bai. Eta gainean diken txeki, egun hartantze sartu nion, eta gordeze bilak esate zein, ez zuelua soldauko, eta hartzainak esate zein, ez zirela parlamentun sartzen utziko. Eta, bueno, bilak alkarren kontra jarri nitzuelo oztai, Kristian Folloa montaban. Gadan utxuan somos, biziz. Eta zantzen ba, etzegit ba. Non bizi nintzen nobeto, barun goganpean. Esan nahi dit, trauma bi aldetan daula. Nik behin Rubalka bai izkaun nintzen, kuriosidadez. Emateko zifra bat, zenbat euskaldun pasadiran kartzelatik, eta gauza beste danak. Eta kontentzatu zitzean ditu abi, gente que dice que aquí no hay conflicto. Bada, izema milak pasadiran. Eta gaitu, konfliktuan sartute egon gana, gaitu, oso jende gutxi. Nik indi kalkulua, gauza edanak zutu dut zeurek. Eta bate konfliktua, gerra, tabar, eta afektatuta zeuden numerua eta hildakuak, emateik, hile bigarren Gerra Mundiala. Bagarri zeudu ere lako hemen, azaltu hemen, 500 bat o 600 bat persona. Eta edizte 1000. Behaz lan asko daukagu, Jesus, oaindik. Bueno, lan asko nahi badau. Euskalduna zein adizkitze ditu. Bigarren Gerra Karlistan, Tolosan guaiz. Tolosaldekoa, helduengoa. Helduengoa. Bagi Tolosan dagoela Kriston monumentua Adugiols. Gipuzkoago Mikeleten nauzu ja. Gerra gada irazi zionen liberalak fueroak induzizten. Eta orduan liberalak esantzen gu bizile eman dio fueron alde, ez karlistak. Karlistak esan ziren, viva la religión y muera los fueros. Eta unitzen azitun politika karlista
eta militarra Dubiols. Entera utxun eta Dubiols bialdu ziren Filipinasera. Eta hoi elkar hiltzen ibilita 2 hilabete barru. Jesus, garbi dago, hemen gauza asko dauzkagula, oraindik konpontzeko. Eta gero zuk esaten duzu bezala, Ez asko. Bueno, drama asko daudela, Hamar, horiek ez ditu behin bezatzen. baina laundu egin beharko da. Ja, baina, badaka trama badu, aguantain berraga. Ja, baina, etxeetan dramak baldin badaude, Intenta berdeka astutzea. Baina aztea posible da, Jesus. Hemen jendeak inventatu historio bat, ez diala astu bergauzak, eta hoiziok, teoria guztin kontra da resolduzen de konfliktos. Esatia da bezala daik, ire ama hiltzen bazak, etzakela eunero, esan berdin dikiela batek, ama hiltzak. Eta behin ez pasago duelua. Baina normal, eta pakean duzten baile, urte bete barru duelua pasagozak, ama berdin metiakoek, baina gutxo sufritukoek. Eta biktimei nahi dilen da, sufritzen segitzea. Eta biktimak ez zaude sufritzen, Munduko legerik onenak zeuzke. Itzeitzen dutenak ez ditu biktimak. Itzeitzen dutenak ditu politikoak. Eta Partido Popularrak bilatu ditun persona bagiztoenak. Eta lan min gehienak egiten zutenak. Eta hain behaien kontra du, jala emazteik baina ni uste berdina diala. Bueno, tira, gai asko daude hemen aurrera begira, dueloak, dramak, laundu beharrak, armak entregatzea, kartzeletako egoera, eta fondo politikoa, alegia konflikto deitu duzun hori, horrek badauka erremediorik? Que vengan todos los conflictos del mundo, nahi pakean ustean bitartan. Zu pakean bizi nahi duzu orain? Ni pakean bizi bat naiz, konfliktua gauza darrak. Eztabaida politikoa esan nahi duzu. Kataluniak eta Euskadik badaukate soluziorik? Esan nahi dut, guain dagoen zera honetan? Euskadi momentu honetan Espainiko tokirik paketsuena, jendea gehiena errespetatzen dena, ekonomiaz esperantzik gehiena dagoena, liburu hori horretik esaten dut, beni, kuentalo. Eslogan hori bakizu nuzia asmatu zen. Bai, Rosa Diezen garaian. Jendea hiltze zanen. Eta esaten duan gaizkiago dagoela, oza, itxuran dez, pintxoak, oain gaizkiago egiten dituzte. Hori izan beharko du esplikazioa. Baina Euskadin politikoak gale hartatzen dut, ez zute inork insultatzen. Espainin ez da, sortez egitea galea. Eta Euskal Herria, bi eunen, nik jatxabian jala ongeioa dazkat zuen baina. Neri ingurun bizi dialako. Eta behatzen jaioan ezelako. Eta bakizu zatea apaiz berdinak eduko egitelako. Batzuk hiltzeko fanatismoa egin, eta bestek resistitzeko fanatismoa egin. Apaiz berdinen semea gara. Eta fabrika berdinetara juten da jendea, kartetan soziedade berdinen jogatzen duen, orduan, rekontziliazioa eginda dago. Nahi dana da ez egitea. Zuk ikusten dituzu telebizioan, gorrotok egiten duten batzuk, eta giltzezun den baino gorrotok gehiok egiten duten. Nahi dute? Hor segitzea. Datorren kanpainan, Katalunia eta Euskadi, Espainiko peligro bezala esaltzea. Eta ez dira? Dira Espainiko soluzioa. Espaini barruan segitzeko. Espainiko soluzioa dira Katalunia eta Euskadi. Diferenteak izaten dutzi, libre izaten dutzi, eta ez gara baina izango independenteak. Euskalduna nola izango gara independenteak. Navarrak, Urrengo batean hitz egingo dugu horretaz, Jesus. Eta katalanak, biztera sensibilena dake poltsikoa. Eta negozioatzen akordo fiskal bat, nahi jongoia da. Italira, oza? Jesus, urrengo soeren burua zein izango da, Euskalduna izango da? Urrengo soeren burua, duda eskat. Nik asko zautu da erubalga, mundu guztia uste du garreta dagoela eta ez du labalillo, baina otala ordu egiten ditu lana. Eta otala ordu lan egiten dituen personak asko respetatzen dut. 12 ordu problema soluzionatzen, eta beste 12 zorratzen.
Baina, eta labordu. Eta goizeko bostetan utzitzen behar duzu, telefono hartu dizu. Konsejal bat utzitzen behar duzu gauko hamarretan, ez dizu hartzen. Eta hori esaten Rubalka batik, nahi abogatu abialdu ziana eta intentauzuna... Ze intentatu zuen, Bueno, tira. Abogatu abialdu zuen, akzio izatik. Ja. Beraz, Rubalka bat izango da. Baina Rubalka bat, nik uste dut izatz. Seguro asko izango da Patxi López. Izango da Patxi López, ez dakit, arregi ere bastante zurrauta du, eta Rubalka bai igual. Arregi ingo du, eta politiko bakarra, Espaini esateko gauza dana. 4 urte gobernatu dut. Herria hola hartu nun, eta hola utzi dut. Eskillu utzi altzun Patxi Lópezek. Euskadi hartu zuen egon baina. Patxi Lópezen garaian zaltzan pakia egin. Euskaran kontra jun altzan. Euskadien kontra jun altzan. Daga gestioa urreskua, baina ez zuen kapita heltzatu. Madrid etziola gautzi. Eta Espainian kampainan sartzen bada, Espainian Euskalduna ondo ikusita dago. Guk dirutaz baina ez daula gautxeitzen. Takdarna beti dirutaz. Eta da historiko baten semea da. Eta margen izquierdagoa. Eta hori, claro, ez da izango izatea. Espainien sozialista euskaldunak, gea kategori pixkat gehiago daukagunak besteak baino. Eta orduan ikusten dut, erraz iraziko lukela. Uste dut, Gero bakzu aparatoa gauza raroak egin duela eta... Erki Jesus Eguren, asko estimatzen dizut, gaur zuzenean, eta naiz eta gau txarra pasa, eta egun txarra izan, gure saionetara etorri izana. Zaindu, ez? Osasunez patxaltza biltzalako edo, hori esan diazu? Zaindu. Baina izan arrejatu zalia, lanare. Ja, eta bersolari ere ez, ez? Bersolari bai. Bai. Nire lehenko zua, izan da gizpetiko bertsolaririk famosoena eta urte gehienetan aguantatu duena, Bai, lehenko zua, baina zu ez? Baina lehenko zua familikoa, Ja, ez zuri. Gutxi egiten, balda gizak jolazten genuen nintzen. Ez. Zeine bertsoal gabeto bat atzez. Bai, Ta, lehenko zuak irabazten? Lehenko zuak irabazi? Nik irabazten. Bai, Seitze alduzu, gaur egun, txapelketa, bakizu gain txapelketa garaian gaudela. Ez que nik intentantu nun, claro, unibertsoa buruz da piztik danak. Eta rimatzea da, txorakeri bat, rimatzea da, txakurra, elurra, lurra, ez dakize, baina poesia beste gauza da, beste hizkuntza da, simboloen hizkuntza da, eta hori zailagoa da. Eta intentatu nuen, eta hortarago behar dezu musika. Musikei gabe ez dago bersoik. Eta ni pentsatzen nuen, apuntatzi, Eta torrezitzen zaitan, esan ni, lehen erdizu autola esantzen eta hori jen bade, ja iriak indazio. Baina nire, ni beti sentitu dut berzua. Eta nahi degan egin du programa bat, eta buruz nahi degan kantatu guztiak. Beste batean, Jesus Eguren, beretan. Eskarrik asko. Eta gainera ustei, orduan ateragoetan bersoa, liburua, bertsotaz izango dela eta euskaraz. Tira ba, eskarrik asko, Jesus.